Hirugarren eguna zinemaldian eta hiru pelikula sail ofizialekoak ditugu gaur komentatzeko. Lehenengoa Sultanaren ametsa, Euskal Herriko film bat, Isabel Ergerak zuzendu duena eta animaziazko lan ederra da benetan. Animazio teknika desberdinak erabili ditu Ergerak pelikula honetarako eta utopia feminista baten inguruko historia da, izan ere Inez protagonistak Indiara egindako bidai batean deskubrituko du Sultanaren ametsa liburua eta bertan kontatzen da nola bat zan toki bat, lurralde bat, Lady Bird edo izenekoa, eta bertan emakumeek zuten botere guztia. Botere politikoa, ekonomikoa, finantzaketa, eta gizonak aldiz etxean sartuta, etxean itxita gelditzen dira 1905-eko historia horretan. Orduan, Inez protagonistak jakinmina dauka, bai liburuarekin, idazlearekin, eta bidai entretenigarri eta bizi bat izango du pelikulan, ara eta ona, utopia feminista horren atzean zer dagoen deskubritzeko. Sultanaren ametsan, hainbat hizkuntza entzun daitezke. Neska protagonista euskalduna da eta euskeraz egiten du, baina entzun daiteke pelikulan baita ere ingelesez, gaztelaniaz, italieraz, hindiz eta bengaleraz. Aniztasun handia beraz hizkuntzetan eta animazio tekniketan pelikula. Isabel Ergerak beraz bere film luzea aurkeztu du sail ofizialean eta lehian izango dan euskal pelikula bakarra izango. Pasatuko gara orain bigarren pelikulara eta pelikula hau da Raven Jackson zinemagile, argazkilari eta poetaren. Izenburua da Old Dirt Roads, Taste of Salt. Benetan pelikula ederra. Ez du gauza asko kontatzen, bada hasiera partean edo heriotza bat, eta aurrerago baita ere jaiotza bat. Tartean, badaude jauzi batzuk denbora, neska protagonistak biziko ditu gauza desberdinak denboran arabera, baina benetan interesgarriena pelikula da formalki nora egin duen zinemagileak poesia egin duen zinemarekin. Irudiak dira zoragarriak, argazkiak ikusten da ere eskuekin eta baitaren naturako elementuekin, ba, txorien soinua, kilkerren hotsa, euriaren, euriko gorraren soinua. Oso interesgarria da pelikulako soinua. Eta osotasunean iruditzen zait oso pelikula ausarta eta jaialdiko ba, lehian agian sarien artean aipatu izango dena. Eta bukatzeko hirugarren pelikula Ex-Husbands. Noah Pritzker zinemagilearen bigarren filma da, estatu batuetako pelikula bada, eta bertan aktoreek egiten duten interpretazioa oso aipagarria da. Sekulako lana egiten dute aktoreek, eta da drama familiar bat, gizonezkoen kontuak dira, kasu honetan, eta belaunaldi desberdinetan, bikote haustura baten ondoren, gizon horiek bakarrik gelditzean nola bizi duten kontatzen da. Bai aitona, semeak eta bilobak. Malenkoniatsua da, badu tristura puntua, baina hitz egiten du baita ere afektu ez. Eta gizonen arteko afektu ez. Familia batean gizonen arteko afektu ez, eta alde horretatik badu interes puntua, gaur egungo garaian, are gehiago, eta naiz eta ez dan pelikula borobila eta ez usteko handirik ere ez duen ematen eta zinematografikoki ere ez dan oso puskatzailea edo ez dan oso berritzailea, bere aretoetan ere, areto komertzialetan funtzionatu dezaken pelikula bat izan daiteke Ex-Husbands.